ze balorazio egiten duzu gaurko junteko? Bueno, lehenik eta behin eskerrak ematea nahi dizkiogu, akziodunei, beraien babes zabalagatik, egia esan, orain dela 5 urte aurkeztu ginean, beste hautagaitza baten kontra, eta emaitzak desberdinak izan ziren, baina nik uste dut gaurko emaitzek erakusten dutela babes zabala izaten jarraitzen degula, eta pozik gaude horregatik, ezta? Gero besteari dagokionean, nik uste dut argi utzi degula gure akziodunei zeintzu diran gure planak datorren urterako eta urtengo urterako, eta zalantzak argitu ditugula ahal izan dugun heinean, eta horregatik beti pozik, ezta? Argi geratu dena da, oreka bilatzen ari zatela kirolarekin eta diruarekin. Bi horiek uztartu egin behar dira, nahi eta nahi ez, arrakasta izateko. Noski baietz, azkenean, nik uste dut lehenengo mailan egin dugun bidai hori, egin ditugun aurrezki horiek eta guzti hori exigitzen digula lehenengo mailara itzultzeko esfortzu bat egitea, baina esfortzu horrek ezin du klubaren oreka zalantzan jarri, ezta? Eta orduan, nahi duguna da klubaren oreka hori mantentzea eta era berean lehenengo mailara itzultzera apostua egiteko. Argi geratu dena baita ere, da taldeak nahiz eta jaitsiera eduki, nahiz eta egoera ez dena proposena, bai burtsan, bai momentuz muskulo finantziero eta ekonomikoa badu. Bai, eta nik uste dut gure ondarearen zenbakiak argi uzten duela hori, ezta? Eta orduan, hori da gure erramintarik handiena edo nagusiena lehenengo mailara itzultzen jarraitzeko. Eta hori saiatu gara transmititzen, eta espero dut ulertu ahal izana akziodunen artetik, eta nik uste dut jaso dugun babes zabal horrek hori erakusten duela, ezta? Mezu hori ulertu dela. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.